Nafarroko gobernuak 15.068.019 euroko beza barne balio zenbatetsia duen obra kontratu bat egiteko baimen eman du. 9. kilometro puntuaren Zintruenigo parean eta 34,8 kilometro puntuaren Tuteraren parean artean aurreikusitako Nafarroko A15 autobideko obrak bultzatzeko. A15 autobia eraikitzeko proiektua eguneratzera eta gaineko bidea eta fauna pasabidea lehengoratzeko bideratutako baimena da. Obren bidez, gaur egungo AP15 autobidearen enborraren gainetik pasabide bat egingo da inguruko ibilgailuak eta animaliak igarotzeko aukera ematen duen bide multifuntzional bati zerbitzu emateko. Foru Gobernuko lehen lehendakariordea Javier Remirezek despopulazioaren fenomenori aurre egiten dion eta bidean aurrera egin nahi duen landa eremuko Nafarroak duen garrantzia aldarrikatu du pasaden asteazkenean Zangozan foro lurralde sendoa kohesionatu irekia eta berritzailea izateko. Hots, nondik datorren dakiena eta etorkizunari anbizioz begiratzen diona. Merindade honek bezala lurralde honek erakusten du tamainak ez duela mugatzen zer egin dezakegun. Alderantziz, baizik indartsuagoak eta erresilentegoak egiten gaitu eta zer nahi dugun badakigu. Nabarmendu du Remirezek Zangozan, Nafarroa marka proiektua aurkezteko egin den ekitaldian. Julian Jantzi komunikatzailea gidatu du ekitaldia eta honako hauen esku hartzeak izan dira nagusi. Jesus Zia, Joseniaren sortzailea eta zuzendari nagusia, landaren laborantza ekologikoan aritzen den enpresa Jone Handia, konserba vegetalak eta mermelada agroekologikoak egiten dituena, Kati LH kultur kudeatzailea eta Karekin kulturaren zuzendaria, eta Luis Zabaltza osasuneko lehendakaria. Irekiera hitzaldian Remirez lehendakari ordeak nabarmendu du Zangozako merindadea funtsezkoa dela Nafarroak despopulazioaren fenomenoa geldiarazteko duen erronkan, beraz, aukerak sortu behar dira biztanleria landa eremuan finkatzeko, eta hori oso presente dago Nafarroa marka proiektuaren helburuen artean. Eremu hau despopulazio bereziki kaltetua da, batez ere Pirinioen inguruan, eta hortaz, gure garaiko erronka handienetako bat du aurrean. Hala ere, badakigu aukera garrantzitsuak dituela hots enpresa ehun bikaina, merkataritza, ondarea ingurune naturala edo toki mailatik berritzeko gaitasuna nabarmendu du Remirezek. Nafarroko lehendakariak atletismoko modulu estali berria bizitatu du Larrabide Kirol Teknifikazio Zentroan. Guztira 476 milioi euroko inbertsioarekin. Produktuak kirola azpiegiturak hobetzea eta atletentzako entrenamentu gune moderno eta egokiak eskaintzea du helburua. Atletismo modulu berriak estadioko 10 armailako ordezten ditu eta 2 solairuko eta 2 solairu arteko eraikina du. Guztira 4.267 metro karratuko azalerarekin. Beko solairuan 60 metroko 5 karrera kale daude, luzera jauzirako, jauzi hirukoitzerako eta altuerako espazio espezifikoekin. Entrenamendu eremua ahalik eta gehien aprobetxatzeko diseinatuta. Gainera pista eta armailak inguratzen dituen berotze gune badago kanpoko sarbidearekin. Jendearentzako eta atletentzako komunak ere prestatu dira, epailentzako eta kirol materialerako egokitutako espazioak eta biltegia barne. Lehenengo solairuan funtzio anitzeko gela bat eta hainbat espazio tekniko daude. Bertzea bertze, foto finisheko gela bat, kanpoko pista zuzenean ikusten duena. Megafonia gela bat eta bilera gela bat. Lehen solairuan ere eta oraindik exekutatzeke dagoen bigarren fasearen zati gisa, moduluak pisu libreko gimnasio bat eta 400 metro karratuko azalera duen pisu hila erortzeko plataforma bat izango ditu. Horrez gain, xabalina jaurtitzeko entrenamendu pista bat eta jaurtitzeko entrenamenduko 2 uztai izango ditu. Exekuzioaren zenbateko osoa, zuzendaritzako ordainsaria barne, 1.470.000 eurokoa izango da, beza barne. Barneko Funtzio Publiko eta Justizia Kontseilaria Inma Juriok gobernu bileraren ondotik emandako prentsaurrekoan jakinarazi duenez,
Hortzegun honetatik aintzinera, martxoaren 26tik aintzinera, indarrean sartuko dira bai joko aretoetako eta apustu lokaletako sarbideen kontrol eraginkorra, bai ostalaritzako lokaletan jarritako kirola apustuen makinak erabili ahal izateko identifikatzeko derrigortasuna. Bi neurri horiek Nafarroko joko eta apustuen erreglamendu orokorrak arautzen ditu. Lehenengo neurriari dagokionez joko aretoetako eta apustu lokaletako harrera edo onarpen zerbitzuak lokaleko sarrera bakoitzeko erabiltzaileen informazioa egiaztatu beharko du, adin nagusitasuna gainditzen duten eta debekuen erregistroan sartuta dauden jakiteko. Erregistro horretan borondatez lokaletara sartzetik kanpo uzteko eskatu duten personen datuak jasotzen dira. Horretarako establezimendu horien kontrolak sistema informatiko bat izan behar du erregistro horrekin konektatzeko eta adin nagusitasuna egiaztatzeko. Enpresek 12 hilabeteko tartea izan dute dagozkien garapen informatikoak egiteko eta gaur egun guztiak alta emanda daude plataforman. Bertzalde ostalaritzako lokaletan apustu makinak erabiltzeko identifikatzeko bete beharrak ere indarrean sartu da. Zehazki, apustu makinek elementu teknikoak izan behar dituzte. Erabiltzailea, hirugarrenen esku hartzerik gabe, aldez aurretik eta nahita ez identifikatu dadin. Debekuen erregistroan sartuta dagoela eta adinez nagusi dela egiaztatzeko. Era berean joko partidak amaitu ondoren eta erabiltzen ari ez diren bitartean, makina horiek ez dute aktibo egon behar soinu, ikusmen edo argi estimulurik igorri gabe. Fisika eta kimika maleta batean sartzea posible da. Haien zati bat behintzat, asmo horrekin Iruñeko udalak Nafarroko Unibertsitateko Zientzia Museoarekin lankidetzan 6 urte daramatza maleta periodikoa programa antolatzen. Ekimenak xede du ikastetxetan fisika eta kimika modu praktikoan irakastea. Jasotzen dituzten eskola teorikoak errealitate bihurtzen dituzten esperimentuen eta erreakzioen bidez. Ikasturte honetan, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako 1000 ikasle baino gehiago parte hartuko dute maleta periodikoan. 11 ikastetxe publiko eta itundutako 34 talde batu dira ekimenera irailetik ekainera bitarte. Metodo zientifikoaren bidez programak lehen hezkuntzako ikaslei zientzia era dibertigarri eta esperimentalean hurbiltzea du xede. Iruñan kantu eta hitza euskerazko formatu txikiko kontzertu ziklo eginen da bertze urte batez. Aurtengo edizioan 7 kontzertu antolatu dira maiatzetik ekainara bitarte. Oko Andre Maria Plaza izanen da kontzertuen agertokia. Lehenengoa salbu, maiatzaren 8an Pompelo Zibi Boxean eginen baita. Anari, artista, abeslari, gitarra jotzaile da konpositoriak irekiko du kantu eta hitza zikloaren aurtengo edizioa eta Sara Zozaia. Izaki Gardena, Xak, Bisaiak, Kaskezur eta Erromintxelak taldek ere parte hartuko dute. Maider Beloki Untzu kultur festetako eta kirol zinegotziak aurkeztu du zikloaren programazioa Xabier Olano eta Imanol Burgete taldeko kidekin batera. Zikloa maiatzaren 8tik ekainaren 25 bitarte ginen da. Zikloa Pompelo Zibi Boxean hasiko da, Anarik emanen du kontzertu batekin. Ohiko taldearekin arituko da, kontzertu hortarako sarrerak salgai daude jada 10 euroan. Pamplonaeskultura.es udal webgunean. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu bada beste modu bat. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira.
Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta 2. eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zurich aseguruak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguruak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen asegurua. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Elizondon Lanbide Eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza,